Kaixo Euskal Herria, eguerdion, gaur ostirala, badakizue, ja asteburuari begira egongo zarate asko, ez? Pantailatik beste aldera gu ere, Bai, ni ere beti. asteburuari begirari naiz, baino lehen da bizi lan pixkatxo bat egin beharko dugu, ezta? Noski, ostirala gaina badakizu egun berezia direla, hemen 3 egun dauzkago markatuta, eta bat, azken astekoa, ostirala da famatuen eguna. Hori da, beraz, ikusi dezagun nork bidali digun bideoa eta zer eskatzen digun. Bai, gaurkoan, kasetari bat etxekoa, Amaia Uribe, eta hau da eskatzen diguna. Haupa, nik New Yorketik ekarri naben oitzuratako bat da asteburuetan brantza itxie. Nire ustez brantz baten inoiz ezin dire falta Benedict X, baina, seguru nau beste proposamen batzuk eukiko zuezela, hasi preparetan eta ni desietan hau ikusteko. Agur! Hau, zer di, Ex arrautzak. Bale. Eta brantxa hemen esaten dugu amaiketakoari, ez da? Gozaria eta bazkariaren arteko, jateko edo torduari, ez da? Eta, berak, Benedict arrautzak. Eskatu digunez, nik ere, horrela egingo dut. Eta kasu honetan, badaude, aukera asko, ez da? Arrautza hauek egiteko urdaiazpikoarekin, eta nik egin detena izan da, izokinarekin. Norvegiarrerara pixkana. Bai, royal deitzen direna, royal erara. Hori da. Eta zer egin duten? Nik briotxa ekarri dut, briotxo ogiarekin egingo dut, eta erakutsiko dizuet, teknika bat, arrautzak erdiegosita geratzeko, eta oso erresa dana, ze batzutan egia da, hemen botatzen ditugula uretara, eta arrautzak oso freskoak ez bali badira, iriki egiten dira, zuringoa ez da ondo geratzen gorringoan inguratuta, eta horrexigatikan erakutsiko dizuet teknika bat oso erresa dana, eta beti ondo atakotzen dena. Nirea da aldrebesa, orain nirea bai geratzen dela, bai bilduta arrautzan bertan, zenik ekarrizkizuet Benedict arrautza famatuak Zigor Iturrietaren era, ez dakit ezagutzen dituzuen, oso famatuak, estatu batuetan hori da gehien jaten dan era, eta, buelta bat emango diot, azkenean ingo ditut olako, nola esango dizu, osai guztiak izango dituzte, Benedict arrautza batek dituen osai guztiak, baina eraldatuta, nik nahi duan moduan jarrita, eta oso espektakularra, eta gozua, hori da garrantzitsua da. Ondo, Zigorren arrautzak egin aurretikan, lehen da bizi, gureak egingo ditugu, Benedict arrautzak, eta hausiek horrela dijoaz. Saltsa egiteko gorringoak irabiatu eta gurin urtua pixkanaka gehitzen joango gara. Saltsa homogenoa lortu arte eta ondoren ziapea, limoizukua eta agatza gehituko dizkiogu. Beste alde batetik, arrautzak egosiko ditugu 4 minutuz eta ondoren gorde. Hori egin eta gero, zia zerbak eta baratxuria zartagi bero batean salteatuko ditugu. Eta amaitzeko, briotxogia xerratan moztu, gurinarekin zartagi bero batean gorritu eta zerbitzatu. Honegin. Ni hasteko holandar saltsarekin hasiko naiz, eta horretarako egingo detena da nire gurina urtu. Temperatura nahiko baxuan, sua jarriko dut, 2-3 asko jota, interesatzen zaidana da urtzea, gero goran ikusiko dezuen nola ateratzen zaion apar moduko bat, non hori kendu egingo diodan. Zikina hori. Hori da, zikina bezala zen, eta geratuko zait gurina urtuta, eta esneki proteinak eta hori dena beran geratzen da. Hori ez denai, hori ez zait interesatzen, baizik eta interesatzen zaidana da, nire gurina den koipea saltsa egiteko. Beraz, nik hau ja martxan, 3 edo 4 jarriko dut, eta hasiko naiz ja arrautza prestatzen. Hementxe dauket ja ura berotzen, hortxe egosiko ditut arrautzak, eta horretarako hementxe dauket film plastikoa, non arrautzak hementxe sartuko ditudan, eta ondoren horrekin egosiko dut. Orduan, horrexigatikan esaten nizuen, ez aidala dana utxiko, ez da zuringoa dena aterako, zergatikan filmaren barruan joango da, bale? Oso, ondo. Orduan, ningo detena da, zatitu, eta gero, baso baten edo edarontzi baten laguntzaz, hementxe bertan jarriko dut filma, eta arrautza berta sartuko dut, ondo itxiko dut ura ez sartzeko, eta hortxe egosiko dut.
Bueno, ez dakit nondik hasi? Ze nahi duzu astea? Arrautzetatik, Holandar saltzatik, Benedikt Arrautzak, ero Amaia Uribe. Nondik nahi duzu astea? Gauz asko hitz egiteko, ez da? Dauzkat pila kontatzeko, eta gaina denarekin hasial nahi zorain. Babia, gurinai hemen prest daukagula, eta arrautzak egingo ditugula. Nebel batzu, arrautzetatik hasiko gara? Venga, baina Benedikt Arrautzak? Bai, venga, Benedikt Arrautzak, guazen. Bueno, Estatu Batuetan gaude, Nueva Yorkeko, nik uste dut, errezeta esanguratsuenetako bat. 3 teoria daude Benedikt Arrautzak noiz sortu ziren. Lehena, 18. mendera joan behar gara, orduan daukaguan Benedikto 13. aita santua, eta esaten omen zan bere jaki gogokoenako saltzeko, zala, ogi txigortua, Arrautzak aldarrestatuak gainean, eta ero Holandar saltza. Hori lehena, gutxien aipatzen dena dala. Orduan ez dago, batzuk Benediktar Arrautza deitzen diote, orduan, huevos benediktinos. Orduan zerbait izango du, ez dago, zeruarekin, ero jainkoarekin, ero auskal. Bigarren teoria eta hirugarrena, hauek dira indar gehien daukatela. Brantxa azkenean nokaz batu zuten. Brantxa zan? Berandu esnatzen zirenak eta... Agiakin esnatzen zirenak. Bueno, hau zan, Lemuel Benedikt. Hau zan, holako burtzan inbertitzen zuen tipo bat, kriston agiakin zehola igande baten, larun bata luzatu izitzaion, eta altzatu zen, gaztia zorotan altzatzen dira, hori, 11 aldera, gozia, eta, bueno, honi erremedioa jarri behar zion, eta Waldorf Astoria hotela, ez dara egon sekula? Ez? Ni askotan. Bai, ez da? Waldorf Astoria hotelera juntzan, eta esan ziren, zerbait behar dut agian dako, eta esan zuen, behitu nahi dut, ogiakin, Arrautzak aldarrestatuak, eta Holandar saltza, eta 3 giarrero jarri aldia zuen. Bueno, asko gustatu zitzaien emaitza, eta esan dut, ostra, izena kartan utziko du, eta Benedikt, bere omenez, Benedikt izena jarri ziot. Eta dao beste teoria bat, inguru horretan baita, hor zegoen Delmonikos jatetxea, 1897 urtean ireki zutena, fama daukala Nueva Yorkeko jatetxe zaharrena eta ezagunena, eta han, Legrand Benedikt familia bikotea juntzieran ara sukaldera, eta sukaldaria gaina garaiko sukaldari famatuena, frantziarra zala baita. Ari esan zioten behitu nahi dugu, zerbait ezberdina. Ez dakit, Arrautza izateko, Holandar saltza, ideian bat zeukaten. Eta, bueno, hau atera zien, asko gustatu zitzaien, eta kontua da, gaur egun arte geratu dala. Aldaketa bakarra da, gaur egun muffinen ogia erabiltzen dara, armintzeka briotxo ogia erabiliko du, baina normalean muffin ogia erabiltzen da oinarri moduan, da gero bestela berdina da. Arrautza, galdarrestatu ogiaren gainean, Holandar saltza, 3 giarra eta gero bersioak badaude. Dago bersio, barazki jalea, zein dauzkan, espinakak bakarrik. 3 giarrero beharrean... aukera pilo badaude. Eta gero dago, hauzuk Norvegiarra ingo diguzuna gaur, dala, azkenean, izokin ketuarekin. Hori da. Nik pixka bat indet kombinazioa, ez da? Zia zerbak, izokina, briotxa, nere erara. Beti, denak, nik egiten duana. Zera, bokadikoa. Zerekin bokadioa danakin, gazta, piperra, solomua, dana bote, 3 giarra, dana. Zu zein geratzen zara, ze teoria? Zein gustatu zaizu dio? Nei, gustatu zait, jatetxekoa. Agiak egon gana, ez? Ez? Zuk ze esango zenuke? Ni agiak egon zana. Agiarekin ere. Agiak egon zana, eta ala ere agiakin jarraituko zen, baina, bueno, bintzat estomagoa beteta. Beteta, ez da? Bueno, zean moduz da zarrotzen? Bia, nik garrantzitsua, gero hemen egin detena da, pixka bat igurtzi, olio pixka batekin. Zergatik, ze ondoren, gero, atatzen dugunean plastikotikan batzutan itxatxita eta horrela geratzen da, beraz, olio honek egiten diguna da, gero, hobeto atera ahal izatea. Eta oso garrantzitsua da hemen, ondo. Istia, ikusten duzu ez, zakua ondo itxi. Eta egin dio dana da, gero ere, atera diot tira bat bezala xe. Sokatxo bat edo horrela, gero ondo lotzeko eta ez ateatzeko. Beraz, hemen nire poltsatxoak, eta oain hemen ingo detena da. Tiratxo bat atira, soka bat baina daukezu ere, balioko luke. Baina berdina plastikoarekin ondo geratzen hori da, plastikoarekin ingo diot. Hortxe, moztu, ikusten duzten bezala xe, eta honekin egingo detena da, lotu. Gure poltsatxoa lotu.
Bueno, Armintzek gaur hemen erakusten ari dana zuei, hau Artzakek asmatu zuen 1970 hamarkadan, eta izena jarri zion bere garaian lore arrautza, ero arrautza izartua, ero, osea, egia da, hor, lotuta geratzen da atal hori, gero geratzen da, lore baten itxura ero hartzen du. Nik, hemen egin izan dugu eta ideia hartu txipiroi batzuk, sobratu zaizkizu etxian, ez? Indituzue txipiroiak tintan ero tipularekin. Txiki moztu, eta Armintzek sartu duen boltsatxo hortan arrautzarekin batera txipiroia sartu. Nire semiai gustatzen zaio urdaiazpiko egosiarekin. Hartu urdaiazpiko egosia txiki sartu eta arrautzarekin batera. Eta gero, ba hemen, 3 minutu eta 4 bitartean. Ekaitza Praizek esaten dau 3 minutu eta 14 segundo. Nik esaten dut 3:29, baina da berari koskobiloak ekutzian. Bai, 3 minutu terdi, 4 minutu horrela... Bai, nekua izaten da, Interesatzen zaiguna da hori, gorringoa, gordini geratzera, eta zuringoa pixka bat egosita bai, baina hori ez da ez oso egosita. Erdi egosita geratzea. Bai, hor gorringoa, gordine gero izaten badara. Bai, ondo. Bueno, hau eskatu dugu, Amaia Uribe Astorkiak foruan jaiozala, eta, bueno, nik Amaia bertsolari moduan ezagutu nuen, egia esan, hor, honen Bizkaiko txapelketan da, semifinaletara eta iritsi izan da, eta gaztetan irabazi zuen baita gazte mailakoa, eta gaia, sartzeza Wikipedian, eta jartzen du, bertsolari oia, bertsolari batek uste aldu inoiz bertsolari izatea. Uste bertsolaria beti bertsolari. Bertsolaria, ez da? Bai, argi zeukana da, gaztetatik kasetaria izatea nahi zuela, hori ikasi zuen, eta hemen Euskal Telebistan sartu zen lanian, da, ze ikusi zuen, astebukaretan tokatzen zitzaion lanian, da orduan bertzotara ez itzala dedikatu, eta, bueno, kaseta hor utzi zuen alde batera bertsolaritza, ez? Esan dezagun. Baina, bueno, hitzetik hortzerako aurkezlea ere izan zen, eta gero, Nueva Yorkera joan zen, 5 urte luze egin zituenan, eta berak esatu, kasetariak hemen, gure etxeko kasetariak itzen direna, kanpoan daudena, bakarri daude, beraiek moldatu behar dira da naiteko, bilatzeko notizia eta esaten du, hor, egun guztiko lan badao eta 4 orduz, ez dakizu inoiz zer notizia nun egongo dan, eta beti atzetik, baina esaten, hemen Euskal Herrian, zerbait lan itxeko lan, baimen pila bat eskatu behar juzu. Eta estatu batuetan, edozein tokitara jun kasetaria zarela esan, eta asko errespetatzen dituztela kasetaria, eta esaten dutela, bera, aldea hortatik errestasun pila bat dauzkatelan, eta alde hortatik lanerako ondo, zan ontzala, eta, bueno, 5 urte ondoren, etorri da bueltan hemen. Nik arratzaldetan entzuten dut, hemen Euskadi Irratian bai pasan, eta, bueno, benetan oso giro polita egiten ditu Euskal Herriko, bueno, han batzen die, bueno, munduan zehar sakabanatuta duen kasetariak, etxekuak, eta beraien historiak, eta gaina bere foruko euskeran egiten da. Oso ondo, nik ja sartu ditut. Ez dago ura oso, bueno, zengo da, 80 gradutan, kasu honetan, 83. Egia da, asko, irakiten malin badago, aukera dago, arrautza ere austia eta horrela, orduan nahi etzai gustatzen, asko egotia irakiten, orduan baino. Ia puntuan, zenik ikusten dira burbuiak ateratzen daudela, orduan 80 gradutik gora hori badago. 4 minutu sartu ditut, eta hortikan 4 minutu pasata gero, ingo detena da. Urrotzetara pasa, moztu kokzioa, hau da, egosketa hori, eta ondoren ja, dena amaitzen detenen gainetikan ipiniko dut. Ikusi dezu hemen ja gurina, nola atera duen goitikan bere apartxo hori ja ez zaitena interesatzen, eta ingo detena da, kendu, garbitu, eta gurina hau erabiliko dut, ja gure salsa egiteko. Hemen kondutan euki, azkenean, lehen Armintzek esan duena, behian geratzen dira hor zueroa eta horrez, proteinak esnearenak eta gurina da, hor goikoa parraketzen dion, urrengo geruzak gurina da. Hori da interesatzen zaiguna. Eta azkenean, holandar saltza zer da? Bon, lehenko eta behin, ez da holandarra. Frantzian asmatu zen, hori ere, beste gauza, Frantzian asmatu da, ez daukala zer ikusiriko holandarekin, eta, bueno, zer dauka, da, maionesa bat, azkenean ideia bat itxeko da, maionesa bat, non, arrautzako horringoak erabiltzen diran, beste, maionesa batean mogan, arrautza bat egon behar bai, eta koipe bada, ez, guk, maionesa egiten dugunean, olioa, ekilore olioa erabiltzen du, kasu honetan, gurina erabiltzen da, gero, botatzen zaio, normalen limoizukua, baina ospina ere erabili alda, eta epelean egiten dan zerbait,
edo epela dan zerbait. Hau zertarako erabiltzen da, beti beroa ateratzen da, eta gainerretzeko erolan sopletearekin ero emateko, oso ondo geratzen da. Arraiakin oso ondo doa, barazkikin oso ondo doa, kasutan, arrautzarekin ere bikainduan zerbait, eta noski, ez da egunero jana alizateko gauza bat, hemen, koipea desente daukago, eta koiadak adaka ez da komeni jatu. Hori, eta nola saltxa beroa egin behar dan, pentsatu dut, geroago egitea. Ordun, ja hemen beroa mantentzeko, gutxora 50 gradutan mantendu behar dugu. Ordun, bitartean beste gauza batzuk egin behar ditut, kasu honetan, ingo detena da, adibidez, ogia, hemen daketen ogia, briotxa, moztu, nahi gustatzen zait, 2 zentimetroko edo lodiera izatia, eta ingo detena da, gorritu, gurin pixkatxo batekin, alde batetik, bestetikan, eta gorde gerorako. Behin gorritu eta gero, hasiko nahi dira ziazerbak ondo salteatzen, pixka bat baratxuri batekin, eta ere gorde. Eta ja, ondoren ja, bai, saltxarekin hasiko naiz. Oso, ondo. Bueno, bani, brantxaz da zitzegin behar du azkenean, azken aldean hitz hori behin baino gehiagotan entzun duzu txorianen. Bai, eta azkenean da, bi hitzen batuketa, ez? Hor dago, breakfast dala gosaria, eta ero lunch, ez dala baskaria. Orduan, brunch dauzka bietatik zatitxo bat, eta da hori, gozari, amaiketako baino berandu, baskari, esaten dute, ordutegia dala, amaiketatik 3 arte, brunch. Hor tarte horretan sartu behar dala, eta hori da, eta horrela asmatu zen, 19. mendea ziren, azte bukaeretan, ahiak entzeko erolan, berandu jeikitzen ziren, jente horiek, gazteak edo diezena, gozeak ejekitzen ziren, da horren, ordu euren beraien gozari, baskari potentea. Segia da, hemen danetik sartzen da. Osa, brantzean nik ikusi dut, balio du gozoa, gazia, beroa, hotza, dena balio du, ez? Egia da, nik falta zeigule, igual, kruasan bat, ez da, igual pixkatxo bat edo zerbait mermeladarekin, eta egia da, hori da, bazkaria eta gozariaren arteko zerbait. Orduan gozoa, gazia, danetatik egon daiteke hor. Eta hemengo kasu honetan, da erdi gazi gozoa, ze gozoak emango dio gure briotxak, ze azukrea dauka, gurina dauka, eta aldi berean gazia izango da, zezia zerbak, izokina, dana daukere, gazi puntu hori. Beraz, gazi gozoa izango da. Eta plater bakarra, honekin ez, hau janda gero ez du, zer gehiago, ez? Kafetxo batekin, ez? Lagunduko genuke, kasu honetan. Nik hemen erronka batek arri zut armintziko ratzategi. Hau, brunch bat. Bai? Zehor bat daude jaki batzuk, beti daudela brunch baten, ez? Benedikt arrautzak, pancakeak siropearekin, avocado toast, hau da, ogitxi gorkia aguakatearekin. Hau, euskaldun duen behar du. Hau da, euskal brunch baten behar du. Izena euskaldun? Ez. Benedikt arrautzei, beste, zer jarriko zen, Benedikt arrautza beharren, zuze jarriko zenuke euskal brunch batean. Ze txistorrak adibidez? Arrautza fregitxua txistorrarekin. Hori? Eta zein ezaio gustatzen hor daude eta honak zen. Bai. Benedikt, honen lan asko, holandar saltzata, arrautza fregitxu batzuk, eta hartu eta holan jarri asko sobeto. Pancake siropearekin. Hemen, pista bat emango izut. Santo Tomas feria, betiko opil bat, euskal opil bat, bertzio gozoan. Betiko opil bat... Oroia... Erroskila bat, hola? Ez. Pizza nire itzura, hartuarekin inda. Talo bat, ez da? Talo batekin adibidez? Eta dultzea, zein izango zar? Estia. Estiarekin, ero txokolatearekin. Honek pancakeak bakizu dira, azkenean honan, kristo mendia egiten dute hori... Mendia egiten gero siropa botatzen diote, eh? Siropea botatzen diote. Siropea botatzen diote. Holako bat hartu, siropearekin, eta gero, hartu eta taloak inin aldego berdina, txokolatearekin. Honek, denbora zen, hartu dizut denbora 4 minutu? Nik ez, baina ja abixatuko dira. Abixatu dizute? Ekipo, 4 minutu esaten dut behot. Urrotza badaukazu, ez? Bai, ja pasako. Bai. Oina idia, karo, nien esaten, hauek junin zai, Bueno. Gaur urko ez dago, euneko gukin. Gaur dago irakasle lanak egiten, guk hemen etxe honetatik teknikari pila pasatzen eta daukagu urko irakasle lanak egiten. Eta gaur, denbora ez izai, gizonaga,
eta gizona bi gauza batea ez dakibite. Saiatzen gara. Ikusten duzu, jaingo detena da hori, ur hotzetara pasa eta moztu egosketa hori. Oso, ondo. Mantentzen da, ja, erdi egosita geratzea, eta listo. Orduan, hau hementxe. Gauza asko dauzket, beraz hemen gordeko dut. Ez dezu ikusten pantailan, baina hortxe dago, Hortxe jarraitzen du, ogiak ere ja prest, eta hemen ingo detena da. Momentu batean ziazerbak prestatu, eta ja saltxarekin egin, dana amaitu, eta ezer gutxiago. Oso, ondo. Ni jarritzen dut hemen, erronka jartzen. Beitu, bacon and eggs. Bai? Zer da hori? Bacona arrautzekin, ez da? Euskal Herrian ingo endon, irugiarra... Ez dakit, irugiarra arrautzekin. Hori ere, baitu. Zeni nahiz oso bacon salea, orduan irugiarra, hemen, Euskaldun dukoa eno. Bagelak, badakitzu zer dien bagelak? Bai, ogi hauek borobilak direnak erroskila modukoak, baino... Horacio Txazinek egin zigun hemen, gure gozogileak, Horacio Txazinek berak bere gozotegian ateratzen ditu olako bagelak, bada berak zaten dago. Jende guztiai gozari gozoa ezai gustatzen. Orduan, aukerak hasi moduan, da olako gitxo bat egiten dutena, eta izokinarekin normalean, ez? Izokin bagel bat barik, nik olako... Antxoa eta galuze pintxoa. Beti hori da, hor badago Bilbon taberna bat, hori egiten dutela. Kalitatezko egaluzia, eta kalitatezko antxoak, eta ero batena, ero bestean ogitartekoak, ero bien asketa. Eta iruditzen gauza bat, simplea, baina ona baldin bada, kalitatezko produktua bada, kriston ogitarteko bat. Horri jartzen izkiozu, legone izan egiten Ibarrako piparrak, ez? Ibarrako pipar batzu jartzen izkiozu horri, horako pipar minak, gure ospinetakoak. Eta hori da, ogitarteko bat, amarrekoa, super erreza, baina hori, kalitatezko, horako egaluze, bentreska bat erolan konserban, eta antxoa hon batzu. Eta ero, horako pipermine batzuekin, ez du behar ezer Kriston zortea dago, egia da, Nueva Yorketik ekarri digula, errezeta oso goxua dala, eta brantxa oso ondo daula, baina gastronomia aletik ez dauke, zer ikusi nire sekula egon, estatu batuetan, Zu egontzar estatu batuetan? Ez naiz izan, baina bueno, entzun detena eta irakurri detenaren gatik, ez daukate horrelako kriston gastronomia, Ez. Bueno, nik hemen ja egingo detena da jan ere saltxa. Ordun, hemen gorringoa dauket, orduan ingo detena da ondo irabiatu, hau esan dugun bezala lehen, hau da emulsio bat, orduan emulsio on bat egiteko, egon behar dugu, kasu honetan gorringoa, eta koipe bat, kasu honetan gurina. Ikusten dezue, beko aldian nola geratu zaigun gure esneki guztiak, beran hori ez zaigu bat ere interesatzen zaiguna da bakarrik goiko aldekoa. Orduan, pixkanaka jungo naiz botatzen, eta bitarten martxa ematen. Behin saltxa homogeneo bat lortzen detenian, botako diot limoizuku pixka bat, ziape pixka bat, eta gatza. Eta horixe izango da gure saltxa. Besterik ez. Eta gero lakoetan, jarraituz aukerak ematen, horrelakoetan, brantxeko bai egon behar dena, club sandwich. Club sandwicha, gure edo zein ogitarteko, egiten baduzue, bikaindoa, edo zein hemen Euskal ogitarteko bikaindoa, eta eratekoan dik, brantx batean erate badago edari bat. Cold brew kafia eta horrela. Bai, normalean kafea eta horrela hartzen da, edo zukuak, gosari batean hartzen dituzun horietakoak. Osa, txakolina eta zagardoa zengo genuke, sartu Euskal hori Euskal brantx batean sartu beharko genuke, baina nik ustean da New Yorkeko brantxian, ez. Eta, hombre, egia da, asmatu zuten akajearekin juntzien, batzuk esate dutela, teoria bada, agian dako, gero, hiltzeari mailua, Hori da. Nire naiz oso aldekoa horrena, nik ondo hidratatu, ura eran, lepo ura, orduan, edozein zagarzuku, hemen gaur egun Euskal Herrian badore bertako zagardotegi askok, eta gero bertan aukera gotena, umeekin da jute mazarete, zagarzukua izaten dute, beraien zagarzukua, eta holako zagarzuku bat, nik uste dut, ondo jongo zan zerbait izango la, ziur, ez duela gutzik egingo. Eta zerbait, gozari aldera hotzero nahi duenak erolako jogurta granolarekin. Baku jogurta granola beraik, zer, mamia granolarekin. Gure mamia bat hartzen duzu eta ardi esnearekin indako mamia eder bat, eta granola pusketa jun botatzen da, ero jaten jun. Zu zinente hori, nahaztu iten zenuentakoa? Azukre geruza? Nik geruza kajaten dut. Azukre pixka bat bota, eta hori da.
Eta igual, ez dut exageratzen, baina 3 aldiz edo horrela botatzen dizkiot. Bai. 3 kapa azukretan edo jaten dut, Bai, gutxienez. Orduan, nire galdera da. Ardiaren esnearen zapore hartzen aldugu. Ia dana azukra da, hori egia da. Eta estiarekin ez? Estiarekin beti jogurra. Jogur naturala beti estiarekin. Baina mamia beti azukriarekin. Eta geruzaka, eta horrela ikasi dut txikitatikan, eta horrela geratu nahi. Txikitako gauzak hor disko gogorrean geratzen diren. Horrekin, esaten dugu, aldatuko naiz, zaila izaten da. Gauza hartuko ituratzuk ere aldatzen dugu, hori horrez. Zigor, nik hemen jarraitu behar dut saltsa egiten ikusten duzu, ez da bat ere misteriorik, baina bere denbora darama, beraz, utzi da zue minututxo batzuk, dana ondo nahasten, eta bueltatzen gara momentu batean. Ikusten duzu ez da, ekipo, hemen txeia gure holandesa prest, falta zaion bakarra da limoizuko pixkatxo bat botatzia, eta botako diotena da ziapea, bale? Ziapea ere barrua. Bago goratzen nahi zenik? Amaiketakoa eta ajiakin da, beraka sopa? Batxuri sopa ere zeinek ez dago, ajiakin zeinek ez dago hartu hori. Eta txokolatea txurroak. Ogia txokolatetan bustita hori, baina hori lehena boiten zen, hori kosaria izango zen. Goizeko zazpitako kosaria. Zer du goizeko zazpitan? Eta zer da ondo sartzen ordu horretan? Hori da. Zer. Baita granola jogurtarekin ere ondo sartzen ordu horretan. Dana sartzen da ondo ordu horretan. Bueno, nik hemen ja saltsa prest daukat, beraz, orain, plater bat aterako dugu. Bale. Eta zerbitzatu egingo dugu. Bale. Horretarako, hementxe, brioche bat ipinioeko dugu. Bale. Ingo dio dana da, lehendabizi, izokina. Hau zen ketua da, ez? Bai, hau zen ketua da, bai. Marinatua ere nahi izan ezkero ere. Joan behar dut berriro txorienen marinatu egin duen, bere garaian da, ingo dut berriro txorienen. Ez da zaila eta oso geratzen da. Nik gustatzen zait izatia, toki batzutan aurkitzen dugu, izokinarekin eta zatitxo txiki bat, hori, humorista oso nada bat, eta aukala olako monologo bat horren igulo da, nola aurkitu zu lupia? Kasualitatez alkaparra baten azpian. Hoxe, beldurri gabe jarriko diogu izokinean, gero, ziazer bat gainetik jarriko dizkiot, bere, ikutsua izan dezan ere, bale? Kombinazioa, ni gustatzen zait kombinazioa. Bai. Eta amaitzeko, ikusi dezue nola egin ditudan, hementxe dazkoan arrautza, gainera iriki, eta errexe ateratzen dira, bale? Txelantaldekoak egon, eta txoixo busketa datzutxe arrautza horri, ere, kasuntan ez, izokinakin ezan ondo. Hori. Eta, amaitzeko geratuko zitzaiguken, bakarrik saltxa. Egin dugun saltxa gainerikan botatzea, eta hementxe gure brantxa, Kasu honera, New Yorkeko brantxa. Nik ere benen jango nuke, Eta Holandar saltza esan dagoa, nahi izan ezkero soplete batero baldin bakazu, erretzea badao, ikusiko zenuten seguru inoiz, papera hartuko dut, garbitzeko, hori bai, ze platera zikindu zaite hemen pixketxo bat. Eta hau nola jaten da, Arbintz, sardeskata labanakin? Bai, dana moztu, eta hementxe duzu, nire gaurko Benedikt arrautzak izokina eta ziazerbarekin. Beraz, itxura amarrekoa, Hau begitati saltzen da, venga, egin oreak, mesedez. Oreak, pixka bat. Arrautza, danatatik hartu behar dugu hemen, Vale, hori zuretzako, Dani honek gargatuko naiz. Hori, eta... Zuri utzi ditut gorringo guztia, hortxe daukezu gorringo guztia. Ikusten duzu, erdi egosita egon behar du. Bai, hor, eta ez bazaizue gustatzen gorringo alan gordinik ero geratzen, denbora gixo utzi, eta listo, Oh my god! Very well. Yes, Fandango. Very good. Nice to meet you. Gira da, ondo sartzen dala, baina ordu hauetan, Hori da, bazkalua, egia da, hau izango zen prantxan ordua, hori gaude prantxan ordua, beraz, guk inezagun prantxan. Bazkari ordu da, baina, balioko luke. Bueno, orain, bigarren bertzioak. Beste bat.
Bueno, baina gaur, truko bat erakutziko izut, eta da, errezeta bat ez dakizunean ze izen jarri eta nola egingo duzun, ez da emaitza zein izango da. Nire erara. Nire erara ditzen diozu, eta jazta, eta gero improvisatzen juten zara. Orduan, zer egingo du, Benedikta Arrautzak nire erara. Ura irakiten jarri eta arrautzak 3 minutu terdiz bertan egosi. Ur hotzetara atera eta gorde. Holandar saltzeiteko Maria bainuan katilua jarri, 2 arrautza gurringoak, limoizuku pixka bat eta pixkanaka gia botatzen joango gara. Loitu zabigunean gorde. Arrautzak ustu, mamurtu katilu batean, ogia eta zezina gehitu, berriro arrautzak bete, aguakate puntu batzuk jarri eta gero holandar saltzarekin estali ondoren zerbitzatu. Bueno, eta errezeta honetako lan zerbait berria zuentzako da gia, da azkenean gurin bat Indian erabiltzen dana, eta gero gailu hau. Gailu da arrautzai txapela kentzeko. Baina, bueno, gia nola egiten duan azalduko izuet, zemen Garbine Larreak bere egunean egin zuen, eta modu, esan dezagun, artisauan egin behar da moduan. Nik ingo izuet, modu errezan nola egiten dudan nik. Eta hau sukaldari batzei kopiatu nion. Ekipo, 3 minutu terdi, mesedez, eta gero atan ingo ditut. Nik hartzen duana, poto batean, gurinez betetzen du. Urtu egiten dut mikroin labean, eta gero gogortzera, tapa jartzen dio, eta gogortzera horrela jartzen du. Orduan, ze gertatu da, gurina gora joan da, eta hemen azpian zer daukagu? Suero guztia, zikin guztia. Esneki guztia, proteina hemen dago. Bakarrik, geratzen zaiguna hemen da, koipea. Hemen, uste zuen, garbia. Hau, jartzen dugu berotzen, 180 gradu hartu arte, eta olako urre kolore polit bat hartzen du. Eta gero, kozinatu inalda honek, 240 gradu arte hartu alditu gi honek. Ordan, honekin oiningo dana da, holandar saltza. Eta holandar saltza iteko, 2 gorringo hemen. Ni hortan klasiko naiz, Maria bainuan, urak ez dugu goporra ekutu behar, urak altura batean, hau da goporra, eta orduan lurrunan beroarekin limoizuku pixkat eta gia botatzen jongo naiz. Hortako hemen pitxar badaukat, eta lehen, egin duena armintzek egin duen berdina, baina guk hemen, ikusi hau da, bakarrik, koipea. Koipea eta gainera, nola temperatura altua hartu duen, ematen dizu, itxaur sapore pixkat hartzen du. Bai, eta horre almendra pixkat ikutu berezi hori izaten du. Guk erabiltzen dugu gia adibidez finanzierrak egiteko. Hori da. Finanzierrak egiteko horrela almendra irinarekin eta horrela nahastuta egiten dan madalena moduko bat, Frantzian oso klasikoa dena, eta gurin honek ematen dio kriston ikutua, kriston zaporea, eta zigorrek esan duen bezala, gia Indian sortu zen, eta Asia hegoaldeko herrialde ezberdin askotan bere gastronomian, egunerokotasunean asko erabiltzen den zerbait da. Hemen gutxiago erabiltzen dugu, baina adibidez, salsa holandar hau egiteko oso ondo etortzen da. Eta esneki solidorik ez dutenez, azkenen laktosarekiko sensibleak diren pertsonek eta horrela, dastatu dezakete. Eta esan duguna, lehen R puntua oso altua da, zer guk gurinarekin eta horrela kozinatzen dugunean, zatai batean jartzen dugunean, ikusiko duzue oso errez ateratzen dela kea, ezta? Hori da R puntua gurinak oso baxu daukalako, baina non esneki guztiak kendu diogun, R puntu hori altuagoa da. Adibidez, olioa eta horrela erabiltzen dugunean, K puntu hori askoze temperatura altugoan ateratzen da. 180 gradutan frigitu dezakegu eta ez da kerik ateratzen, ez da erretzen olioa, ezta? Gurinarekin, kasu honetan, gia hori egiten du. Gurin hori R puntua gehiago lortzen dugu, beraz, frigitu eta dena egin dezakegu gi honen bidez. Beste aukera batzuk ematen dizkugu, gurinak ez digunak ematen. Eta gia nahi duena, gia saltzen dute, belardenetan da holan gi poteak saltzen dituzte, garestia da, desente, nahiko garestia da. Orduan, etxian egitea, ez da horren zaila. Orduan nik animatzen zaituztet, hori gara esan da, mikroen labean saltzen ditut, golpe txikiak, 30 segundukoak, ez du temperatura alturik hartu behar, eta urtu egin behar dugu, eta esan dakoa, potoari buelta eman, sartzen duzue oskailuan, hemen goratzen naiz, izuenean Garbine Larreak izuela, poliki Maria bainuan urtu, eta gero itxaoin bera juteko geruza bat bestea, gero gaineko koipea bakarrik hartu zuen, da, bueno,
bere lana badauka, baina horrela egin da, ikusi zuen, nik egin duan moduan ez dauka Eta kontserbazio aldetik pilo bat irauten du, así que lasai egon, bai, dana koipea danez, azkenen produktuak eta horrela usteltzen dira normalien ura daramatelako. Ura produktuak eta hor gertatzen dana da, usteldu egiten dara, baina koipe bat, horregatik olioa dana, koipea dana, pilo bat irauten dizu, kasu honetan gia dena koipea dan, kontserbazio aldetik aldez, behin egin, erosi gurin dexente, gia egin eta gorde. Vale? Bueno, nik orain, trabangulu hau, ez dakizunak zer egiten duen, guk egiten genuen Frantzian arrautzak horrela, gero ustu egiten genituen, oingo da modan, honek egiten diona horako golpe lehor bat ematen dio. Gero daukazu hau, balio dizuela, nahi baduzue antzu geratu, honekin antzu geratu alzaita, txak, hartu eta moztu egiten duzu erbeko hori. Puruak ere mozteko balio du, ez da? Bueno, bai, oin hartu, eta honekin, ingo diguna da, txapela, itxu batekin hemen, ondo kendu, aldala, saiatu bergara, arrautzan, itxura nahi du, gero bete inbar dugu arrautzak. Eta ikusiko zue, hemen pixkat 3 minutu eta ekipoak ez da inola esan dian, baina, behitu, gorringoa, erabat gordini dago, eta izkinetatik, zuringoa hasi da kozinatzen. Orduen, hau ingo duguna da hartu, eta sardezka batekin birrindu ingo du hemen. Gatza, piperbeltza botako dio, eta ero zer botako diot? Bueno, hemen daukat, ogia, baserrikoa, nik txigortu dudala. Gero hor daukat zezina pixka bat. Osa, botako izkiot, eramango zuena Benedikt batek, hau da, ogia, baina beste modu baten, gero irugiarra barik nik zezina jarri dut, etxean daukalako zezina, eta gero, bai, holandar saltza, eta hor jain da daukala gainean. Orduan da, bueno, holako inbekto bat, eta hemen guakamole pixkan daukat, etxean indu dala, eta esatu, honekin holako puntutxu batzu jarriko izkiot. Gauza, goxuak nazten ditugunean, platera goxua ateratzen da. Ikusten dezu, hemen kasu honetan, ez du garrantzirik austia arrautza, zedena nahastu egingo dugu, Horregaxiagatik antzi horrek nahi zuen, goiko partia bakarrikan zulatu, dana atera, ustu, ze ondoren dana txikitu egingo da, eta hortxe egingo dan saltza horrekin, oso ondo datorkio. Badakizue, arrautzak egosteko teknika ezberdinak daudela, denborak ere ezberdinak dira. Kasu honetan, 3 minutu eta erdi eraman ditu. Tekstura honekin geratzeko. Arrautza egositan egoan baduzue, badakizue. Gutxura bera 12 minutu izan behar du. 12 minututik 15era egon daiteke egosten, ondo egosita geratzeko. Hori oskolarekin balin bada. Zer gertatzen da, oskola gabe, nola oskola horrek protekzio hori ematen dion, horrek egiten du, gutxura bera 30 segundu minutu bat gehiagoz egon behar dula egosten. Hori gabe nik egin dudan bezala, boltsa batian sartuta edo bakarrik egosita, orduan pixkatxo bat gutxiago egon behar du egosten, hau da, 30 segundu gutxiago, hau da, egositan egoen baduzue, igual 11 minututan, listo, preste egongo litzake. Eta beste era bat, hotzetikan aste balin bazerate egosten, arrautza egosi bat nahi balin baduzue, esan dizuet, 12 minutu dira, ura irakiten hasi danetikan, ondo egosita egoteko, ura hotzetikan aste balin bazeate, egon behar du, ura irakiten hasten dan momentutikan 10 minutu. Zergatikan denbora gutxiago, hotzetikan irakiten hasi dan arte, ura horrek einduna da egosten berotzen joan da, berotzen joan da, horregatikan bakarrik behar ditu 10 minutu, baina irakiten botatzen bain baduzu arrautza, beharko lituzke 12 minutu. Bueno, hemen, zezin hau hartu dut eta sartu dut 100 gradutara ordu erdi ero gutxi gora dela labian. Orduan, geratzen zaigu, kurruskari, guk oingo itxuna, eiten badugu hau, ze ogia ere hemen sartuko dugu, hau askar jan behar da, hau eiten badugu lehenago, ordu erdi lehenago, ogia bigunduta, gozoa hongo zen, baina nire duana da, kurruskari sartzea. Teksturak ere asko jokatzen du plateretan. Asko. Orduan, hemen botako izkiot, Benedikt batek erabango zuela, zezina beharrean irugiarra botako alkoko geniok hemen, gero, ogia, bai, zu jarri oso, briotxa, banik, hemen harto ogia, hau, otxandio egiten dabe, hau ekarri dut, piperbeltza bota diot, gatz pixka bat, eta oinen bio, lehen dekonstruzioen dugu inkonstruzioa. Hau da, bete inbar duguna da, gure arrautzaren oskola hau, eta hau pasterizauta, hau, 3 minutu terdi egonda 100 gradutara, 100 gradutara, irakiten egondalako. Orduan, oskolonek ez dauka arriskurik. Eta ero hemen arrautzan, hemen gatza jarri dut azpian, ze bestela ez dago zutik, badaude katxarro batzuk horretarako, baina hau da, guk nik indizu modu low costa. Ez tozu ezetan erosi behar, ezer. Bestela ondartzara joan, ondarra pixka bat jarri beran, ez da, eta listo. Orduan, honekin bete ingo dugu,
Eta gero da, holandar saltza gainean jarri, eta holako, bueno, ikusiko, eroin bitu, guakamole pixka sartuko diote. Osa, guakamolea sartze diote batzuk baita Benedictari. Gainean jarriko diogu edo barruan sartuko ditugu. Barruan sartuko diote. A ber, zer esan ditut, nire erara dala. Zure erara, zuk erabakitzen dut. Improvisazioa eukiko egun. Nik uste ez dala esan behar, baino, oskola ez da jan behar, Ez da jan behar. Zenik, ikusita dauzket, holarako oskolarekin egindako arrautza batzuk, kasu batzuetan, txokolatearekin beteta dauneak eta badakin norbairek oskolari kozka eginda, eta esan da, hau ez da oso ona. Beraz, uste dut ez dala esan behar, baino bazpare hementxe esango dugu, norbait galduta bain badago, oskola ez, Nere lagun batek, zamburina bat, holako pintxo moduan, tipoa zegoen pixkat ikututa. Bueno. Kurruskari zegoelez, gozoa baina kurruskari egi. Osea, oskol da guzti jantzua. Abia, oain anedota kontatzen ari garela, Suizatik etorri izan, bezero bat eta horrela, eta, batek saltzen zuen txangurroa. Donostiar erara. Eta, hasi ginen batzu jaten goiararekin, eta beak kozka intzion da nahi. Oskolari? Oskola guztia. Txangurroa gaina pintxoa dauzka. Bai. Eta ez zitzaion. Ja, hor ikasizun. Ja, behin gertatzen da, eta ja ikasten dezu. Ja, bizitza guztiako ja ikasten dezu. Bueno, hemen beti zerbait atara baino lehen probatu behar da. Gazpuntua eta probatu diot, sosotxo zegoen. Orduan, ospin, kasu ondan, limoizuku pixka ere bota diot. Eta, listo, oingo diona da, koiaratxo batekin. Holandar saltza pixkat gainean jarri, eta ni nirea indut zuke azuritzako narko da. Hemen daukazu, Amaia, ez dakit hau iritsiko dan Bilboraino, ez dut uste, zu etorri barko za ona Miramonera, hemen daukazu Benedikt arrautza nire da. Venga, Asmitz, hartuko ia txiki bat. Eta barrura, ez da? Bai. Oso ondo. Venga, aperitibo moduan edo horrela, ez da? Edo gozaltzeko, edo... Eta, segun nora guten zaren, honegatik, €50 arrautxatxo bategatik. Eta zigorrak egiten bere mitu, €50, Gutxinez. Gaina. Goia honien konkursoria, Testurak asko jokatzen du, eta ze garrantzia ematen du. Gainera, limoiak bere ikutua ematen dio, saltxa bikaina dago. Bueno, Amaia, espero du honekin bideia, apropos zuri eman izana, eskerrik asko guri bideoa bidaltzearen, eta zui eskerrik asko hemen izatearen. Asteburuna pasat, eta astelenean, astelen gozak, beraz, hemen txetxoente zaituzte gut denai. Agur, eskerrik asko!